¿Qué va? Leon Asier, da, Leon. Ongi etorri. Munduan ara eta ona ibili ondoren, berriro etxean egotearen sensazioa daukazu? Bueno, etxean, lana da, bai, ilusio handia, biletut ezagoa nahu, aspalditxik, ikusin behar egon, ez, baina ilusio handia da, bak, itxe, no, etorri nahi zen, zen nahi duten, eta, bueno, desiatzen, ez, azteko lania, non diokan ez dute amaitxu, beste ekipoko kontratua, baina desiatzen ja galeko hasi eta gauzak poliki-poliki aberre ondo etxen duen. Bertigo pixkat ematen du zuretzat ere aurrera pauso bada, onenekin lehiatzera zatoz, bertigo pixkat ematen du proiektu honek? Ez dagoa bihurrik. Hoxe nahi naban, ez? Oine, eon hemen da esan beste gauza bat, ez du ezin izten horrekin, ez? Eidei hoxe da, eta horrekan ingo burukan aldan gutzia behintzat. Aldaketa asko eiteko asmoa duzu estilo hortan, talde desberdinak dira, ez dakit. Zenolako estilo eman nahi dio zurrealari? Ez dakit zek estilo zaukogun legan ezen nik. Ez dut sinisten asko estilo horrek. Sinisten dut partido bakoitza estilo diferentea digei auki, o behintzat jakin zela jolastu behar den, eta horretan gabiz, ez? Eta horretan sinisten dut, ez bakarrik gauza batein urte guztian. Beste gauza batzuk bilauko, eta beste gauza batzuk pentsatzen dute probauko, eta gainera realak beti usten dute aukidabela hori, ez? Diferente jolasteko forma badauka.